Talde, ikastetxera joateko ordua da! Talde! Iru, iru. Enekantak. Oh, nikliki! Etorriak irune kanta programan da. Kaixo, zer moduz, hemen gaude berriz ere berastegin gaur ostirala dantzatzera etorri gara. Oso guztera gara hemen eskola honetan, eh? Bai, aste polita pasatu dugu. Azte lenean? Bai, azte lenean gubiok etorri ginen. Super eneko. Ta super argi. Ta zer egin genuen taldeak egin genituen ukimukiarekin. Kostatu zitzaigun pixka bat, baietz? Bai, pixa hori ginen, eh? Berriz pixa alez haude? Zingenen komunean inuen pixa. Zur? Ez. Ba, eskerrak astelenean egintzen nuen, ze egun osoa pixeiken gabe pasazun. Bai. Zu? Oazen komunera? Bai. Oazen. Gorri eskola! Pasando! Baste artean astu eta satorre torritzi. Bai! Hor, musikarekin jola zean baietz, intzak irabaziz bene. Eta beste batzuk hor, berdinketa, baietz. Beñatek apurtu zen baino, hemen dikan porrek ez du balio beñate. Bizkat animaliak, basatiak, zarete, Animalia basatiak, Gora gura animalitoa! Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Zube arrastaka dabil, zube arrastaka dabil. Buena! Zube arrastaka dabil, oianetik badoaz animaliak. Handiak eta txikiak animaliak, oianetik badoaz animaliak.
animaliak, handiak atxikiak animaliak, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, oianetik badoaz animaliak, handiak atxikiak animaliak, oianetik badoaz animaliak, handiak atxikiak animaliak, barraskilloa moteldoa, barraskilloa moteldoa, barraskilloa moteldoa, oianetik badoaz animaliak, handiak atxikiak animaliak, oianetik badoaz animaliak, handiak atxikiak animaliak. Basurde! Basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil, oianetik badoaz animaliak, handiak atxikiak animaliak, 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 oianetik badoaz animaliak, handiak atxikiak animaliak. Oso ondo! Ostras, artista du. Baste azkenean gu etorri ginen berriz ere irutik batean aritzera, baietz. Bai, zenba gauza ikasi genituen, eh? Bai. Bagoetxe bat 43 komunekin. Horrekin gelditu zinen, eh? Bueltaka eta bueltaka eta bueltaka. Hori garbitzeko zaila, eh? Garbitzaila ez, denbora asko. Zuk ere 43 komun? Eh. Ah. Pentsatzen duena horretan. Bai. Ah, bai. Baina beste gauza asko ikasi genituen, eh? Baina, bueno, irbili ginen ipurdia gora ipurdia bera, kaka, pixa... Baiet! Bada, antzatuko dugu ipurdi, ipurdi! Bai, noski. Bai! Ipurdi, ipurdi, alu azakila, pixa, kaka, tapuzkarra. Ipurdi, ipurdi, alu azakila, pixa, kaka, tapuzkarra. Eran urdan azulotxotik bera, usaino saltokian eundaka aukera. Soberan urdan azulotxotik bera, usaino saltokian eundaka aukera. Bera! Sarkorra! Xua bera! Bora! Gustagarria! Ezinezkoa! Itxaskorra! Sabearen gustukoa! Ipurdi, ipurdi, aluazakila, pixaka katapuzkarra. Ipurdi, ipurdi, aluazakila, pixaka katapuzkarra. Sobera dudana uzkitik bera, koloren saltokia milaka aukera. Sobera dudana uzkitik bera, koloren saltokia milaka aukera. Marroia, txokolate kolorea, berdea, hori horia, okre, iluna. Ipurdi, ipurdi, alu azakila, pixaka katapuzkarra. Ipurdi, ipurdi, alu azakila, pixaka katapuzkarra. Sobera dudana ipurtzu lotik bera, testuren saltokia milioika aukera. Sobera dudana ipurtzu lotik bera, testuren saltokia milioika aukera. Gogorra, apurtua, biguna, bolatxoak, urtsua, txistorra. Venga! Hau da nire gorputza, nire ipurdia. Soinek nirea. Rozpeta burruz, bai soinu polita. Barrez leer parte y rizurra tu arte. Ipurdi, ipurdi,
alua zakila, pixakaka tapuzkerra. Ipurdi, ipurdi, alua zakila, pixakaka tapuzkerra. Ipurdi, ipurdi, alua zakila, pixakaka tapuzkerra. Ipurdi, ipurdi, alua zakila, pixakaka tapuzkerra. Pixakaka tapuzkerra. Pastoran astu eta sator etorri zire bolatxoekin jolastea saskieroan. Taka, gutxi sartu zituzten, eh? Bai! Bi ez? Bi bakarra! Bi bakarra! Anek sartu zuen! Bi eta bakarra! Zer, ane? Eguzko kantaunga bikoetan. Dauka kotxean kantau. Bitu ze ondo. Zasu ahitu zinen bolatxoekin? Lorea bai, eta bainat, ez, nora ditu zen? Lorea eta? Bainat. Bueno, guazen dantzara? Bai, guazen dantzara! Dituzu, esan eta dierazi. Natura maite baduzu, esan ta dierazi. Azkartasuna badu bidea, koherentzia da kodea. Oh, entzun aretaz. Guazen hitzetik ekintzara, aro berri bat sortzen. Osongi. Bueno, ba, urtu harko gu. Bai. Ez, gure mengizikoa gara gu berazte, ne gustora. Abesti berriarekin. Bai, ez aztu etxean, APP-an duzuela ikusgai agasteko abestia, bai? Gamen edituko gara. Gora iru kluba, agur! Gora datorren artean, beste herri bat, beste eskola bat. Aiok, gora bihotzak! Aiok! Kantak, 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 kantak.